Guazten Bilbora Sánchez dago txurru, eta segurazki zerbait interesgarria kontatzeko. Hala da, ezta? Gure elemento, bikote batekin musikare tartean, klaro. Bai, Julian. Gure dupla ona baldin bada, Julian, imaginau agurainekua. Gari eta bainat, kaixo Gabon. Txurru. Azte nagusirik ez, festaik ez, baina hemen baten egondakoak sari ez Bilbon, ez da, ozer? Bai. Egon gea. Hori bai, galderekin hasi baino lehena gustako jaten entzutia eta Euskal Herri guztizai bai, zoze abestuko dugu, ala zer? Zoze abestuko dugu? Bai, oze. Dantza gaua? Perreo pixkat. Perreo pixkat, nahi dozu unian, bikote, venga. Hautsi dira tabu kulturalak, dantzarekiko arazo moralak, bateko galerna, hasi da perreoa herriko taberna. Dantza gaua, dantza gaua, dantza gaua, Euskal jaien egitarauan, dantza gaua, dantza gaua, dantza gaua, Euskal jaien egitarauan, folklorearen hasia, arbasoen rabetan hasia, gauak ordu txikitan, perreoa blusaz jantzita, Gasteiza iritsi da, Bilbora iritsi da, Sakanara iritsi da, Euskal Herrira iritsi da, Bera, oso ondo, haupa bikote. Gari eta bainat, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Estan, azte nagusisa hori bai esan behar da, baina, hemen baten egundakoa esari, ez da, laze? Bai, Bilbi aldean batez ere bainat, ondo zautze dugu. Arratzaldeko postetan ez da? Bikote, ze muzik hau da? Oso ondo. Pixkate movida guzti honekin bakizu. Pixkat kontzertuen movida hori dena bertan bera, baina, bestalde ondo. Sortzen imaginatzen dut, ez da? Bai. Hortxe gabiltza proiektu berritan murgiltzen, kanta berria sortzen, gauza berriak iten. Eta, esan duna, jake kontzertuekin ezin genibili, aldan bezala aprobetxatzen eta disfrutatzen, udara. Claro, baietz, Gari, baina zeuek gelditzeko asmorik ez dakazue, neun moduan, eta sorkuntza prozesu hortan, ze topauko dugu urrengo aztietan, dupla? Sorpresa nahiko ditugu, igual sare sozialetan batek ikusi izan du argazki baten bat, hortik doa, hildoa, ez dugu asko esan behar, baina, bideoklipa daude, programa baten bat ere egin behar dugu, musika asko, ez dakit, gu nahiko aktibo gailtza, asike, pazientzia eta gauzak ateatzen jungo dira. Ikusiko ditugu, ez da? Azte nagusia komentatu dugu, ez dakagula, agurainen festak imaginatzen dut, beste hainbeste. Suspenditu dira, de hecho. Urrian dira, baina suspendituta. Eta hurrengo aztietan ze topauko dugu, gaztean tope entzuten zaituztegu, preokupau, dantza gaua, hortik hildo hortatik abiatuko zari hurrengo, musika temazon bat atatzeko barriro beha, laser? Despistatzen gongo beha. Denetarik egongo da, así que... gu denetarik egiten dugu, dantza gaua bakarrik entzun baldin badezu, ez dezu dupla ezagutzen, orduan. Ezautuko ez du, dantza gaua estilokoak, beste rockeroagoa, beste elektronika, Danetik, ez da? Bikote, agurainetik etorri zarie, eta neubeko ze pixka badakat, jungoaz gero, pintxo batzu jatera. Dana musika ez dela izango, baina jatera bai, ez da? Animatzen zarie? Venga, ba. Julian, bikote, zoragarri honekin geratzen naz, agurainetik Euskal Herrira, eta gero, hori bai, bikote, pintxoa jatera. Ale, gero arte. Hori ezintzan falta, pintxoak, txurru eta bere pintxoak. Julian, hemen jarraitzen dugu duplakin, bainat eta garik agon barriro, Gabon, Bilbo, zoragarrixa. Azten nagusirik ez, baina Holanda, jendetsua ikusten da terrazetan, eta ambientetsua. Giroa, ekoste da. Igual, zer hartu behar dugu, jo, que se. Gero, sorpresa txiki badaka segontzako, pintxo batzu jateko eta, baina lehenik eta behin, zemo usu da, asko aldatu da, nora jutekoa sinaten pre-COVID egoera hontan? Ni Portugal ibili naiz. Algarve kostaldean eta... Ze moduz? Pues de lojo. Eta zebre kasuan, baina? Nik ere banukan asmoa Europatik eta bueltatxo bat emateko, baina azkenean hemen gelditu gara herrian eta horrela egun bateko irteratxoak egin, familia bizitatu eta
Ahal izan dena. Hori tokatzen delako, bai, ez da Euskal Herria bizitatzia, geure kasuan udak dakarrena saioan be, Euskal Herri osotik gabiz, kostaldian, barrualdian, eta nik uste hori be, egin behar dugula. Neuk adibidez, Agurain eta inguru hori Araba asko ez dut ezagutzen, baina politxa izan behar da. Ezagutu gara ez du, egoit. Ezagutu gara ez du, Agurain, igual Agurain ez, baina inguruan badaude herri, politxak, mendigaldea eta leku potentea daude, nik uste, osea, bai. Bueno, eta Aguraineko baten bat ezagutzen dut, Sergion bat be bai, zegoen laguna dela, Bai. konkizera juteko asmoa dakala. Julian, deitu, The Gardener, Aguraineko tipo, bueno, oberena, osea, emango du kriston jokua hor konkisean, así que... Ia ze pasatzen da, Beñat, Gari, hori bai, niko zia dakat be bai, Sergio hor, telebistan bestaldean egongo da ikusten, Bai. Sergiok ez dau jango, baina guk bai. Zeuen baimenakin, barrura mesedez, Lamuga taberna hontara, etorri gurekin batera 12:24, bueno, hemen nahiko beteta dakagu, jende desente, eta ikusten duzuen moduan ikusi ze itxura dakagun, eta hemen, nik esango naban, Bizkaiko Bilboko kamareraiko nena Leire, kaixo Gabon. Gabon, zelan. Bueno, lehenik eta behin, eskerrik asko gonbidatzea gaitxik, eta zaidazu, kontaiguzu, ze pintxo ditugun amendaztatzeko? Horiek direz, amaren txipiak, eta da Euskal Herriko tematikarekin konkurtsora doan pintxoa. Pinta edarra dakat, ez da? Bai, goxoa. Bai. Bueno, Leire, eskerrik asko, teoria badakigu, oin probatzia falta, eta honekin agurtzen gaz, bueno, irukote, eskerrik asko, Leire, Gari Beñat, probatzia falta, amaman txipizak, eta txintxin bat honekin agurtzeko Julian, haupa Agurain, haupa Bilbo, eta haupa Marijaia. Eskerrik asko, ondo segi.